Kaixo, On Zientzia bideo lehiaketaren sari banaketa ekitaldira gatoz. Elujarrek eta DIPZek, Donostia International Physics Centerek antolatzen duten lehiaketa. 14. edizioa du, eta izenak berak dioen bezala, zientzia dibulgatzea du helburu. Datorren ordu erdian, parte hartu duten lan piloaren artean, onenak ikusteko aukera izango dugu. Ahas gaitezen! Arratsaldeon. Arratsaldeon eta ongi etorri On Zientzia bideo lehiaketaren sari banaketa ekitaldira. Aurten 14. edizioa da eta izan ditu inoiz baino bideo gehiago, 100 lan aurkeztu dira guztira, aurten ere parteaidetza berdinzalea izan da, eta gero gertatu dena da, inoiz baino bideo gehiago jaso ditugula euskeraz. Guztira aurkeztutakoen 3 laurdena pasatxo euskeraz aurkeztu dira, eta hori bada mugarri bat. Ni ikustiet kalidade honekuek ziela, sakontasun ezberdinekin, gai ezberdinekin, eta bai, nei oso interesgarriak iruditu zaizkit orokorren gehienak. Dakizuenez, urtero 3 kategoria edo sari izan ohi ditugu. Gazte saria, 18 urtetik berako gaztek egindako bideo onenarentzat, euskarazko bideo onenaren saria, eta lehiaketako sari nagusia, divulgaziozko bideo onenaren saria. On Zientzia bideo lehiaketan gazte saria jaso duen bideoa ezagutuko dugu jarraian. Alegia, 18 urtetik berakoek egindako bideorik onena. Baina gazte saria banatu aurretik kategoria honetan bereziki nabarmendu den beste bideo bat ezagutuko dugu lehendabizi. Izan ere, esan bezala, inoiz baino bideo gehiago jaso dira urte honetako edizioan, eta epaimaiak erabaki du 3 sari ez zirela nahikoak kalitate onena zuten bideo guztiak nabarmentzeko. Horregatik, gazteen kategoriako beste lan bat ere sarituen palmaresean sartu nahi izan dute. Epaimaiaren hitzetan, egunerokotasun handiko gai bat adibide oso errazen bidez azaltzen asmatu du. Sorpresa elementuak erabiliz eta gaiak dituen erronkak eta zailtasunak ongi azaleratuz. Ikus dezagun pantailan aipamen berezia jasoko duen bideoa. Adimen artifiziala, funtzionamendua eta erronkak. Gaur, adimen artifizialari buruz hitz egitera etorri naiz. Honen funtzionaltasuna eta oraindik dituen erronkak aztertuko ditugu bideo honetan. Gaur egun, adimen artifiziala gauzak kontaezinetarako erabiltzen da. ChatGPT-ri lan baterako testu bat sortzeko eskatzetik OpenRT eraikin hartuko hiri polit bat sortzera pasa gaitezke. Baina, zer da benetan adimen artifiziala? Eta nola funtzionatzen du? Lehenik eta behin, aplikazio guzti hauek deep learning, hau da, ikaskuntza sakona izena duen teknologiarekin lotuta daude. Hau, machine learning edo makinen ikaskuntzaren azpimultzo bat da. Adimen artifizialak implementazioa lortzeko teknika bat da, hain zuzen. Aldi berean, machine learninga ere adimen artifizialaren azpimultzo bat da. Hauek guztiek giza portaera erreproduzitzea bilatzen dute. Honen bestez, epaimaiaren aipamen berezia jasoko du Magi Piris Otaegik adimen artifiziala, funtzionamendua eta erronkak bideoarengatik. Klaketa jasoko du Itxaso Azkune DIPZko komunikazio teknikari eta epaimaikidearen eskutik. Zatozten esedez bio. Eta orain goazen gazte saria irabazi duen bideoa ezagutzera. Epaimaiaren hitzetan ikono historiko bat berreskuratuz gaurkotasunezko eta oinarrizko gai bat oso modu atseginean aurkezten du. Humor eta guzti. Zuri gustatuko litzaizuke zure klon bat izatea? Ez. Ez? Eta zuri? Zure klon bat izatea?
Ez, eskerrik asko. Bengoz ados gaude. Tira, beraz, Gazte saria irabazi duen bideoa Doli Ardia da. Miren Ayerdi Suarez, Arane Torres Redondo eta Malen Irurtzun Altzualde egilena. DIPC-ko zuzendari Ricardo Díez Muñok emango die 1.000 euroko saria eta klaketa. Txalo beroa. Eskerrak eman aizkiogu epaimaikideari gure lan aukeratzagatik, eta eskerrik asko nire taldeari, ere bai, kriston lan egin dugulako, eta ustut merezi dugula. Ikus dezagun pantailan zein den aurtengo edizioko Gazte saria jaso duen lana. Bazenekien genetikoki klonatutako lehen ugaztuna ardi bat izan zela. Bai, egia da, Doli Ardia izan zen. Bideoa pare bat zatitan banatuko dugu. Alde batetik Doli Ardiaren inguruan hitz egingo dugu. Bestetik aldiz, klonazio hau nola gertatu zen azalduko dugu. Az gaitezen beraz. 1986 urtean jaio zen Doli, urtonetako uztailaren 5ean. Etzen lehen ardi klonatua izan, egon baitziren zelula embriologikoen bidez klonatutako hainbat ardi bera baino lehenago. Baina Doli Ardia garrantzitsuna izan zen zelula mamaria bat kultibatu ondoren klonatutako lehen ugaztuna izan zelako. Edinburgoko Roslin Institutuko Ian Wilmot eta Keith Campbell izan ziren esperimentoa burutu zuten zientzialaritako batzuk. Lehen aipatutako ardi zelulen enbrioien nukleoekin lortutako bi ardiak meran eta morak izan ziren. Eta hauen aurkezpena Campbellek egin zuen Nature aldizkarian argitaratu zuen lanean. Hainbat ardi izan ziren bioteknologian garrantzitsuak. Trazi, meran, morak, boni, poli, moli, baina gu Doli Ardian zentratuko gara. Dorset finlandesa arrazako ardiemean. Doliren jaiotzak fikzio hutsa zela ematen zuen errealitate bihurtu zen arte. Baina berri gizartean hainbat duda planteatzera eragin zuen. Gizaki ere klonatu daiteke, zein ondorio izango lituzke gizabanakoarentzako eta non dago etika zientziaren arteko muga? Doli gizakiak klonatutako lehen ugaztuna izan bazen ere, naturak ere bere lana betetzen du klonazioaren arloan. Bestela, nola evoluzionatuko zuten animaliek eta landareek? Aldakuntza eta mutazio genetikoak beti egon dira oso presente naturan. Adibidez, sexu galketa, hurrengo belaunaldian ausazko aldakuntza genetikoak sortzen dituena. Edo bakterioak, bi bakterio zelula zehatzetan zatituak klonatzen direnak. Dolik institutuan pasa zuen bizitza osoa. 6 arkume izan zituen. Bonnie, Sally, Rosie, Lucy, Darcy eta Cotton. Hainbat arazo izan zituen ibiltzeko. Horregatik, antiinflamatorioak hartzen zituen. Ardi gehienak 11 urte bizi dira, baina Doli 6 urte terdi besterik ez. 2003ko txairen 14ean akabatu egin zuten Doli. Ordurako birika gaixotu eta artritisa garatu zuelako. Postmortem ikerketa egin ziotenean, ondorioztatu zuten biriketako minbizia zuela. Baina utz dezagun historia eta ez gaitezen genetikarekin. Zelula heldu batetik animalien klonazioa asko zailagoa da zelula enbrio batetik egitea baino. Beraz, Eskoziako Roslin Institutuko ikertzaileek Doli sortu zutenean 277 saiakeraren ostean mundu osoko albiste izugarria izan zen. Baina nola burutu zuten hau? Zelula baten nukleoa kentzea izan zen lehenengo zeregina. Zientzialariek ardi heldu baten zelula bat hartu eta zelula horri nukleoa kendu zioten. Nukleoa zelularen erdigune da, informazio genetiko guztia baitauka. Nukleorik gabeko obuloa lortzea izan zen hurrengo pausoa. Hau egin alizateko, beste ardi bati obulu bat hartu eta bere nukleoa kendu zioten. Horrek, obuloa jatorrizko ardiaren informazio genetikorik gabe utzi zuen. Zelula emaiaren nukleoa txertatu zuten gero. Ardi helduaren zelularen nukleoa, klonatu nahi zenarena, nukleorik gabeko obulu zelulan sartu zuten. Horrela, obulu honek ardi emaiaren material genetiko osoa zuen. Prozesu honi nukleotransferentzia esaten zaio. Gero, zientzialariek obulua naturalki ernaldu izan balitzu bezala zatitzen eta hazten hasteko metodo artifizialen bidez estimulatu zuten. Obulua estimulatzeak naturalki ernaldutako obulua normalean aktibatuko luketen seinalek imitatzea dakar. Ernalketa prozesu naturalean, espermatozoide bat obuluarekin bat egiten denean, aldaketa biokimiko batzuk eragiten ditu obuluan. Zelulen zatiketa eta enbrioen garapenerako prestatzen dutenak. Baina laborategi batean sortu zenez hasierako zelula, ez zeuden espermatozoideak inplikatuak. Beraz, estimulo horiek artifizialki sortu zituzten. Metodo desberdinak daude hau egiteko, baina ohikoenak deskarga elektriko txiki bat edo kimikoak erabiltzea da. Obulua arrakastaz aktibatu ondoren zatitzen hasten da, eta enbrioi batean bihurtzen da.
Ondoren, embrioi hau ordezkoma baten umetokian txertatzen da, eta bertan garatzen jarraituko du jaio arte. Ardi ordeztu honek haurdunaldia burutu zuen, eta hala Dolly ardia erditu. Horrela, jaiotako ardiak hasierako zelulatik hartutako ardiaren kopia genetiko zehatza zuen. Beraz, ikusi dugu zein garrantzitsua izan zen Dolly ardiaren esperimentua. Genetikaren arloan aurrera pauso handia izan zen. Harrigarria da noraino iritsi daiteken zientzia. Ze polita, Eta orain euskarazko bideo onenaren saria banatzea tokatzen da. Baina oraingoan ere, saria banatu aurretik, kategoria honetan bereziki nabarmendu den beste bideo bat ezagutu behar dugu. Izan ere, epaimaiak euskarazko bideo onenaren kategoriako beste lan bat ere sarituen palmaresean sartu nahi izan du. Halaxe da, epaimaiaren hitzetan klima aldaketaren testuinguruan gaurkotasun handiko gai bat oso ongi azaltzen asmatu du, nabarmentzeko moduko irudien eta errekurtsoen bidez. Ikus dezagun pantailan epaimaiaren bigarren aipamen berezia jaso duen bideoa. Lur planetaren azaleraren 170 inguru, itsaso eta ozeanoz osaturik dago. Bertan biltzen den ur masa ez da homogeneoa. Temperatura eta gazitasunaren arabera, dentsitate ezberdineko geruzak sortzen dira. Dentsitate aldaketek eragin atmosferikoarekin batera, korronte ozeanikoak eragiten dituzte. Zirkulazio termoalinoa bezala ezagutzen den fenomenoa eratuz. Honela, lur planetan pilatzen den beroaren birbanaketa eragiten du honek, eta kliman eragin zuzena du. Modu orokor batean aztertuz, Ozeano Pazifikoan zein Indikoan berotuz doan urkorrontea Atlantiar Ozeanoan barneratzen da. Ipar Atlantikoan ondoratzen den arte, sakoneko korronte gisa hegoaldera bideratuz. Antartida inguruan buruturiko zirkulazioaren ostean zikloa berrekiten du. Ur fluxua eremu beroetatik pasatzean, bere temperatura igo egiten da, inguruko beroa xurgatuz. Eta orain goazen euskarazko bideo onenaren saria banatzera. Epaimaiaren hitzetan meritu handia duen lana da, hain urron dagoela dirudien mundu bat gerturatzen digulako naturako elementuen bidez. Formula matematikorik gabe azaltzea ezinezkoa zela zirudien kontzeptuekin ausartu da. Estetikoki oso ederra den lan baten bidez. Hauxe da. Txantxangorria. Euskaldunontzat hegazti ikonikoa. Ondo ezagutzen dugu bere itxura, nola egiten duen egan, bere migrazio garaiak, eta fisikari dagokionez, fisika klasikoaren ondorioak pairatu ditzakela ere bai. Baina eskala nanometrikura hurbiltzen bagara, mundu magikoan sartzen gara. Mekanika kuantikoaren erresuma da, nun ezinezkoa dirudiena ohikoa bihurtzen da. Naturan, kuantika eta bizitza dantza delikatu eta konplexu batean elkartzen direla aurkitzen ari gara. Badirudi, esate baterako, txantxangorriak eremu magnetiko erabiliz orientatzeko duten gaitasuna fenomeno kuantiko batek ahalbidetzea. Korapilotze kuantikoak hain zuzen ere. Hori gertatzen da euren begietan aurkitu den kriptokromo izeneko proteina bereziari esker. Argi fotoi batek kriptokromoarekin talka egitean, honek korapilotze kuantiko egoeran dagoen elektroi bikotea askatzen duela ikusi da. Elektroi baten spin izeneko propietateak bi balio har ditzake. Bi balioak, kontrajarriak edo berdinak izan daitezke. Korapilotze kuantiko egoeran dagoen elektroi baten spina aldatzen bada, bere bikotean ere aldaketa eragiten du, urrutira bada ere. Eta zer ikusia dugu honek eremu magnetikoarekin? Badirudi gertaera magiko hauek eremu magnetikoaren orientazioarekiko sentikorrak direla. Orientazioa aldatzean, elektroietan gertatutako aldaketen sekuentzia ere aldatzen da. Honela, gure protagonistak eremu magnetikoa nolabait ikus dezake. Baina ez da hori kuantikaren eragin bakarra izaki bizitunetan, ikerketen arabera.
Zeluletan gertatzen diren bestelako erreakzioei begiratzen badiegu, gorputzeko entzimek bizi prozesuak abiadura harrigarrietan egin ahal dituzte, dirudienez tunel kuantiko efektuari esker. Fenomeno honek partikulei mundu klasikoan gaindiezinak lirateken esi energetikoak zeharkatzeko aukera ematen die. Imaginatu pilota batek partikula bat irudikatzen duela, eta muino batek esi energetikoa. Gure munduan, pilotak nahikoa indar beharko luke muinoan gora eta bera ibiltzeko. Biokimika klasikoren arabera, entzimek egiten dutena da beharrezkoa den energia hori murriztu eta erreakzioa azkartu. Baina mundu kuantikoan, pilota beste aldean ager daiteke esi energetikoa eskalatu gabe, partikula eta uhin gisara jokatzeko gaitasunari esker. Badirudi hainbat kasutan, entzimek bizitzari eusten dioten erreakzioak bizkortzeko erabiltzen duten trikimailua izan daitekeela tunel efektua. Izan ere, ikusi dugunez, hidrogeno transferentzia dakarten erreakzio entzimatiko askotan, tunel efektuaren eragina egon badago. Baina kuantikaren magiak ez die eragiten bakarrik animaliei. Landareetan ere aztertu dira halako efektuak. Izan ere, nola da posible landareak horren eraginkorrak izatea eguzkiaren energia kimiko bihurtzen? Misterio horren erantzuna fisika kuantikoaren beste efektu batean datza, gainjartze kuantiko izenekoan. Gainjartze kuantikoaren arabera, partikula bat leku batean baino gehiagotan egon daiteke aldi berean. Badakigu argiak klorofilaren barruan dagoen magnesio atomoaren elektroi bat askatzen duela, eta elektroi horiek beti erabateko eraginkortasunez aurkitzen dute modua erreakzio gunera iristeko. Elektroiak ez dira bidetik galtzen. Nola da posible? Elektroi horrek bide posible guztiak hartzen dituelako aldi berean. Hori da zuzen ere gainjartze kuantikoaren oinarria. Eta gure elektroi hori leku guztietan egongo da aldi berean behaketa egiten dugun arte. Esan dizuet magiari buruz hitz egingo genuela. Txantxangorri baten orientatzeko almenetik hasi eta zuhaitzetako fotosintesi prozesuraino, mekanika kuantikoak funtsezko eginkizuna du bizitzaren fenomeno harrigarrienetan. Horrela, izaki bizidunen baitan, eskala txikienetan badira oraindik aurkitu gabe dauden sekretu kuantikoak, eta magia eta zientzia bat eta bera izan daitekeen unibertso bat agertzen ari zaigu. Ze polita, lehen esan didazu, ez duzula zure klon bat eduki nahi, baina behar bada bi lekutan aldi berean egoteko gaitasun kuantiko hori? Nik hori gaitasun hori badaukat. Batzutan burua izaten du leku batean eta gorputza bestean. Hori kuantika da. Hori ez da kuantika. Hori beste gauza bada, baina ni ez naiz hemen diagnostikatzen hasiko. Orain, OnZientzia bideo lehiaketaren euskarazko bideo onenaren saria, 2.000 euro eta klaketa jasoko duen lanaren izena esango dugu berriro. Txantxangorri kuantikoa eta bestelako izaki magikoak. Jon Puignau Sánchez egilearena. Jon Abril Olaetxea, Eluiarreko koordinatzaile nagusiak emango dio saria. Txalo? Lehenengo gauza, barkamena eskatu hemen egon daitezkeen fizikariei, ze ni ez naiz fizikaria eta are gutxiago kuantikan aditua. Eta beraiek segurenik beste modu baten azalduko zituzten hor aipatu diren kontzeptuak. Baina, ezagutzatik baino jakin minetik sortutako bideo bat izan da. Eta zentzu horretan, aprobetxatu nahi nuen zoriontzeko parte hartu duten ikasle guztiak, ez bakarrik hemen era horretik pasatu direnak, erakutsi duten zientziarekiko jakinmina agatik, ez? Negazionismo klimatikoaren eta terraplanismoaren garai hauetan, eta zoriondu ere bai beraien irakasleak noski, jakinmin hori auspotzen jakin dutelako.
Zorionak, Jon, gustatu zait nola lotu dituzun reala eta atletiken arteko pikea eta kuantika, ez? Oso originala, eta ni pixka bat kuantikoa izan nintzen erreal zalea, naiz, aitortu dezadan, baina kopako finalean atletikek irabaztean nahi nuen. Hori kuantika da. Final bat jokatu dute? Kopako finala, bai. Baina telebistan eman dute? Bai, zerbait entzun duzu? Ez dakit, Annals of Quantum Physics irakurtzen ari nintzen, eta, por lo que sé, ez nuen ikusi. Bueno, orain bai, onzientzia bideo lehiaketako sari nagusiaren irabazlea norden jakiteko garaia iritsi da. Saridunak 3.000 euroko txekea eta onzientziaren klaketa jasoko ditu Eusko Jaurlaritzako Unibertsitate eta Ikerketa Sailburu orde Adolfo Moraisen eskutik. El jurado ha destacado que mediante un ejemplo muy cercano ofrece la excusa perfecta para organizar una investigación familiar en la playa. Además, la ciencia está muy bien contada, con explicaciones impecables sobre geología y sus conceptos básicos. Eta hauek dira onzientzia bideo lehiaketako bideo onenaren sariaren irabazleak. Paula Alonso eta Pablo Fernández Jiménez. Eta bideoaren izena da El viaje de Sio 2. Acercaos, por favor, Paula, Pablo, a recoger el premio. Eskerrik asko, muchas gracias a todas las organizaciones por dejar contar esta historia de SIO2, que es un granito de cuarzo de cómo todo su proceso hasta llegar a la playa. Y muchas gracias a todos los que han estado apoyándome a hacer este proyecto. Así que... Felicidades y gracias por venir desde Madrid para estar con nosotros. Bueno, para estar con nosotros y para recibir el premio, ¿verdad?, de 3.000 euros. Bueno, también, y la claqueta. Y la claqueta. La claqueta. Enhorabuena a los dos y ahora sí vamos a ver el vídeo ganador. Sio biren bidaia. Kaixo, Pauli Monster naiz, eta gaur azalduko dizuet zergatik Hondartzako area pikorrek istorio pila bat kontatzen diguten. Dena Hondartzan hasi zen, areazko gaztelu bat eraikitzen ari nintzela. Nire buruari galdetzen hasi nintzaion, zergatik dago hainbeste area, nondik dator, Hondartza guztiak berdinak dira? Jakin minarekin geratu nahi ez nuenez, nire konfiantzazko geologoaren laborategira joatea erabaki nuen. Mikroskopioaren bidez ikusi nituen Hondartzako aleak eta argia pizterakoan ikusi nuen lehen aldiz denak desberdinak zirela. Hainbat forma, tamaina eta kolore zituzten eta bakar bat ere etzen 2 milimetrotik gorakoa. Eta guztien artean deigarriena aukeratu nuen, kuartzozko mineral txiki bat istorio honen protagonista izango dena. Ale horrek Hondartzara iritsi arte izandako abentura guztiak ezagutuko dituzue gaur. Mineral horren jatorria ezagutzeko, haren arroka ama ikusi behar da, eta horretarako gure lehen helmuga lurra zala da. Lurraren eremu horretan, magma izeneko arroka urtuko masa bero bat igotzen da gainerako arroken artean. Halako batean, hozten hasten da. Hartan, gauza zoragarri bat gertatzen da, kristalak sortzen dira. Temperatura poliki jaistean, magman dauden elementu kimikoak ordenatzen eta elkartzen hasten dira eta arrokako mineralak sortzen dituzte. Mineral bakoitza temperatura jakin batean kristalizatzen da, eta kasu horretan, 3 mineral nagusi kristalizatzen dira, biotitak, feldespatoak eta azkenik kuartzoa, granito izeneko arroka igneoa sortuz. Arroka hori, etzen betiko geratuan, kanpoko agente baten bidez, ura kanpora atera zen. Gainazaleko prezipitazioek eta euritanta bakoitzak igadura eragintzuten arroka ama zegoen eremuan eta denboraren poderioz arroka hori azalera atera zen. Gainazaleko igaduraz gain, arroka hori biribildu egin zen eta bloke txikiagoak sortu ziren. Kasu horretan, urak berriro eragin zion arrokari, baina beste modu batera. Gelifrakzioak erasotu zuen. Granitozko bloke horretan erortzen den ura sartu egiten da. Izozteak eta temperatura jaitsiera direla eta, ura hoztu eta izotz bihurtzean edatu egiten da eta arroka hautsi egiten du. Hala, prozesu hori errepikatuz, arroka bitan zatitzen da. Blokeetako bat orduan, mendian bera pirritaka hasten da, bidean beste harri batzuk jotzen ditu, hautsi egiten da eta gero eta txikiagoa egiten da. Eta pirritaka denbora batez ibili ondoren, azkenean toki lasai eta baketsu batera iritsi da.
Dena lasai dagoela dirudien arren, hidrolizia lanean hasi da. Arroka hori osatzen duten mineralek, euriari eta urari erresistentzia desberdina diote, eta pixkanaka higatu egiten dira, mineral bakarra geratzen den arte, kuartzoa. Itsasora iristeko, gure protagonistak garraiobide egokia aurkitu behar du, ibaia. Eta 1000 eratara irits zitekeen arren, goialdean dago, itsasora iristeko prest. Eremu horretan, ibaiaren energia oso handia da, eta kuartzo hau hain txikia izanik, urak eramaten du. Urak daramana ala beste bloke batzuk jokadoanez, poliki-poliki biribilduz eta forma aldatuz doa. Jaisten doan enean, giroa aldatu egiten da, eta area gehiago duen eremua hasten da. Tamaina txikiagoa du eta saltazio bidez egiten du aurrera. Zenbait bihurgune eta meandroren ondoren, gure protagonista ibaiaren bokalean dago. Itsasora iristean, berarekin batera zetozen sedimentu txikienak itsasoan sakabanatzen dira. Eta askoz dentsoagoak zirenak ondora doaz. Aldiz, kuartzoale txiki hau, itsaslasterren eta olatuen eraginez hondartzara iritsi da. Tamaina bereko area pikorrez inguratuta dago. Gogora dezagun 2 milimetro dituztela eta jatorri desberdina dutela. Arroka plutonikoak, koralak, maskorren hondakinak izan daitezke. Horiek guztiek beren aniztasunean hondartzako area osatzen dute. Munduan zehar bazabiltzate, erreparatu hondartzetako hondarrari, izan ere, behatuzkero, atzean duten historia guztia ezagut dezakezue. Chulísimo. Precioso. La próxima vez que vaya a la playa, que aquí no sé cuándo puede ser, con el tiempo que tenemos, me acordaré de vosotros. Tira, iritsi gara sari banaketaren amaierara. Zorionak irabazleei eta eskerrik asko lehiaketan parte hartu duzuen guztioi. Urtero diogun bezala, zuen lanaren emaitza da onzientzia. Ondo izan, aio.